gu bakigu, bagenekin, eta bakigu biden harrik askarrak eta hain kaskarrak ez diren harrik topatuko txuna. Eta besatzu jarri noizkin duela. Gu garbeak egu zer nahi deun, zein da gure jokaera eta zein da gure helburu ez da. Guzti hori esaten dekena errezelok, azkenen lehen aipatzen duena. Gizartean daude errezelo batzuk eta hori islatzen die, ba, ere moguztan eta baita ere egunkaritan ez da. Ba daudela batzuk errezelo ematen dela gai guztiok ez da. Bueno, ba, normala iruditzen zait, errezelo guztia. Ez ditu gauzak aratuko bat bestea ez da. Azken finean, errezelo guztia pertsonak normala da, eta natuala da, eta ulergarria da. Baina guk gure burungan sinistu behar dugu. Eta gure guk garbi daukegu, egitasmo bezala, behin dinamika bezala, zein da gure asmoa, helburue eta jokatzeko era ez da. Orduan, pausok eman ala, ez dautuko gaitu da. Eta pausok eman ala, zera, topo ingo du biden ez da. Eta errezero guzti, horik, ba normala ditu. Baina talde hau, dinamika hau ez da, ez alde guk sortu ginenetik garbi egin duken gauz bat. Pentsatzak 2008 sortutako dinamika batek, bere kimu ebintze, nazun mundua, eta honeaino iritsi baldin bagaituk, horrelako gai bati helduta pausok ematen, izan dek, pauso guztik ondo neurtuta dauzkun eman ditugulako, eta zintzotasune eta helburu garbik ginuztelako hasieratik. Bestela ez ginuzten gai honekin bion iraungo.